Laster bozkatuko da kanabinoideen erabilera terapeutikoa aztertzeko izan dugun azpibatzordean ondorioak batzeko egindan txostena, guk adostu dugu beste talde batzuekaz. Besteak beste bertan gure ustez gakoa dago bertan agertzen den ondorio batean, bertan esaten dalako egon badago zala produktu batzuk kanabinoidetatik datozenak, gaixo ezberdinen sintomak arintzeko edo hobetu daitezan erabili aldiranak, baina gaur egun indarrean dagoen araudiak ez dauala horretarako biderik ematen. Horregatik bertan planteatzen da, proposatu dugu eta sartu izan da, bat alde batetik Europar Batasunean gaur egun ja martxan dagozan eta dagozan produktu batzuk erabile ahal izateko programa batzuk martxan jarri ahal izatea. Bigarren, planteatzen dugu, ez bakarrik sistema publikoan, sistema osoan, osasun sistema osoan, preskripzio hori egiteko aukera egon daitela. Hirugarrenik, planteatzen dugu, bertan indikazio batzuk egozan, ze kasutan erabili aldan, eta beste batzuk sartu alizatea. Besteak beste, kimioterapia hartzen dabean pertsonak dabezan, vomitoak eta botaka egin gure horretarako, kasu horretan esate baterako erabili daitela. Beste alde batetik be planteatu izan dugu errezago izan daitela, hurbiltasun gehiago egon daitela herritarrek preskripzioa eginda gero hartu ahal izateko, eta horretarako gure kaleetan dagozan farmazietan hartu ahal izatea bide hori aztertu dagiela be eskatu ahal izan dugu. Hasieran bakarrik planteatzen zen ospitaletako farmazietan hartu ahal izatea. Planteatu izan dugu be preskripzio hori hainbat medikuek edo mediku gehiagok egiteko aukera egon ahal izatea. Eta azkenik eskatzen duguna zein da, planteatutako edo proposatako guzti hori sei hilabetetako epean medikamentuen eta produktu sanitarioen osasun produktuen agentziak proposamen bat egin dagiela esateko zer modutan lortuko da hau egin daitela, hau araubidean sartu daitela eta benetan eraginkorra esan daitela azken batean gaixo guztian eta gaixoen bizi kalitatea hobetzeko helburu bakarragaz.